balioek merkatuaren krudeltasuna dute pairatzen. Eskaria eta eskaintzaren teoria, kontsumismo masiboaren gidaria, sistema irauliz aldatuko dugu mundua. Harrapaturik gaude sistema ustel honen sarean, harrapatu gintuzten kapitalismoaren gibelean. Ezin irten daude lotu gaitu learen katea, ez gara konturatzen haien menpea dela. Prezioak eta deskontuak, salmentak handitzeko asmoz direnak sortuak webgunean, erosteak dakartza kontuak, komertzio txikiei falta zaizkie diruak, kontzientziazio araia da, aitzakirik ez da behar, aldarrikatuz lortuko dugu hau aldatzea. Harrapaturik gaude sistema